Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantailez betetako Jovenin etxebizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur uztailak 12 ostirala kontzertu ezberdinak ditugu gaur eta talde hauetako kideekin egon gara hizketan. Eta baita ere, ikusiko dugu ze giroa dagoen kaletatik. Oraingoan, Oko Andamaria plazara hurbildu gara, San Ferminen txokora. Gero, Itaka taldearekin elkartuko gara, baina horren aurretik guazen ikustera hemen dagoen giroa.
Hemen gaude, kaixo bikote, zer moduz? Kaixo, Aupa, kaixo, ondo, oso ongi. Eta San Berdinak zer moduz doaz? Bueno, ja nekatuak pizkat, Egun osko, ez? Pila bat, Bai. nahiko desente. Baina, bueno, 3 egun falta direnez, atope, eta gaur herri San Ferminetan, hemen txosnetan, gozatzen, izan duzue bazkaria hemen, edo... Bai. Eta zer moduz? Oso ondo, oso ondo. Auzo ezberdinen bazkaria izan dugu eta primeran. Eta San Ferminetan atera zarete egunero? Ez. Justo atzo, geratu ginen egun guztia lo egiten. Guztia, orduan orain gaude hobeto. Beraz gaur ja atope, ez? Gaur atope, bueno, ez dakit, ez dakit. Orain ja egun bat bai, batez, bat bai, batez. Ja está. Eta gero zer plan daukazue gaur, deskantzatu. Eta rezaka, fizika eta emozionala pasatu. Elkarrekin. Elkarrekin bizita dete. Ez, baina nik uste dut Sanfermina eta gero egon gara elkarrekin para no pasarlo mal. Bai, hori da. Bueno, bikote, primeran pasa eta asko disfrutatu. Bai, berdin da animo, eskerrik asko.
Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako Jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalos30.com. Bueno, oraingoan Dani eta Gorkarekin gaude, kaixo bikote zer moduz? Kaixo, zer moduz? Kaixo, oso gustora, bai. San Ferminetan beti ondo, bai. Eta zer moduz joan dira egun hauek? Superongi, gero pilotara goaz eta primeran gustora, bai. Bai, bueno, azkenean bazkariak direla eta kalean beti egun osoa, gustora. Eta gaueko parranda zoilik edo goizez ere? Beti goizez, gauak denak berdinak dira, goizean saltza handia gau. Eta zer egin duzue, zein da zuen plan ideala San Ferminetan? Bermuta hartu kuadriakin, eta gero, ikusten jaten. Niretzako, oberena da pilotara joatea. Beraz gaur plan, superplana daukazu, ez? Kriston plana gaur, bai. Kale derraga, bai. Bueno, bikote primeran pasa eta ondo bukatu San Ferminak. Berdin, eskerrik asko. Venga, agur. Unaiekin gaude, kaixo Unai, zer moduz? Gustora, eta zu zer moduz? Ongi ere. Bueno, zer moduz San Ferminak? Ongi pixkaldi hauz, pero gustora. Bueno, baina luzeak egiten atzaizkizu edo motzak? Luzeak, diru gehiagi. Eta alkohol gehiagi baita. Ez daude, pobre? Pobre. Arruinatu didate guzti hauek. Eta, ze plan urrengo egunetarako? Gaur pilotara, eta biler parranda, ez da ez. Eta pilotan norekin joango zara? Guzti hauekin. Bueno, oso ondo pasa Unai. Mi esker. Bueno, hemen gaude Itaka taldeko kideekin, kaixo zer moduz bikote? Ezalon. Kaixo, oso ondo, oantxe iritsigea eta bastante kostatu zego iristia, baina bueno, guztua. Ikustera giroa eta holak ez duen guztaka. Nondik zatozte? Oriotik eta... Zarautetik. Kotxea hori onartu dugu. Eta bueno, noiz sortu zen Itaka, eta zergatik, nola elkartu zineten? Itaka sortu zen, 2021 zen, bai, eta sortu zen sin más, ez autu genuen eneko, beste irurok leire arantzatan ikuadriako geha, eta bete eukidegu interesa pixkat olako zerbaiten sartzeko, eta, inungo prebizioi gabe hola esan genuen elkartuko geha, ziko gaz zerbait ziten. Eta kantoa komposatzen hasi ginen, sortzen, eta gustatzen egula ikusi genuen, eta aurre gain arte bai. Eta ze musika mota estilo jotzen duzue? Gain arte pixka popetikan eta etorri ginen pop rock eta hola, eta azken aldian post-punk deitzen joan gauza hori iten hasi gara, pixka riff azkarragoak, bateria gorragoak, eta bueno, guztua gaude bai.
Eta irekiak zaudete beste estilo batera bat jotzeko? Bai, guztiz. De hecho, bertsionatzen nahi kantu batzuk eta hola, eta beste adar batzutako estiloak, kontutatzea danak oso lututa dela, eta ben artean zentzu askoak gara, ordu, bueno, irekita guztira, bai. Eta zer suposatzen du zuentzako San Ferminetan jotzeak? Jo, ez nahi bat, beti seinalauta dauna ez, pesta batzu, munduko benetakoak, eta gureik izan ilusi etego. Eta gehiago, gune hontan gaina, bakigula ze autogestioa eta ze baldintzatan da onda hori da, nik uste ilusio itegulare bai hau pixkat apoiatzen egotiak edo bai honen parte izateak. Eta talde moduan egon zineten San Ferminetan? Eta talde moduan ez, personalki. Ez bakarrik ez, lehenengo aldia, laurona, bai. Eta juergan, egon zarete, noiz bait? Ez zare. Gaur, lehenengo aldia, gero kontatuko biak edo, Eta beste egunetan geratuko zarete, edo joango zarete gaur, bihar? Bai, bea gaur geratukoa, baina gu kontzertua jota bagoaz, baina bueno. Sositak dago, kuadriakoak ingabe. Eta bueno, zer espero duzu kontzertu honetaz? Ondo, ez dakit, esan dugu jofekin bat jotzea, eta jendea etorrikotea, baina gogoak ingabe, dan emango du berdin, eta ikuste jendea gerturako, ala bai. Nahi, nik uste. Ondo pasako dugu, saiatuko gabintzat gu ondo pasatzen, da gero jendeak ondo pasatzea bai. Horrekin nahikoa dakau, gu ondo pasatzeak orduan, bai. Eta gaur 8 jotzen duzue. O plazan. Beraz bueno, prestatzen hasiko zarete, eta, bueno, hautziko zaituztegu, eta oso ondo pasa, eta... Eskerrik asko. Bueno, ikusten duzuenez, jendea gerturatzen hasia da, beraz, zizton giroa, hemen sortzen ari da, eta orain joango gara konpainia plazara, ea zer moduz dagoenan giroa.
Bueno, heldu gara plaza konpainiara, eta ikusten duzuenez jendea iristen hasi da, eta bueno, denetarik dago, umeak, gazteak, helduak, beraz, ea zer kontatzen duten. Bueno, 20 minutu falta dira Jofe 4:40 hasteko, eta bueno, norekin gaude hizketan? Iratxe. Eta naia. Eta zer modu Sanferminak neskak, zer modu egun hauek? Bastante ondo, etorri gara festetara gaur, egon gara ere lanean, bastante ondo. Eta hemengoak zarete, Iruñekoak? Ez, gara Lizarrakoak. Nire bai, Lizarrakoak. Eta, bueno, etortzarete egunero, bakarrik gaur? Bueno, etorri gara 3 egunetan edo, gaur ja azkenengo egun etortzen garela, eta gelditzen gara hemen. Eta etorri zarete kontzertu hau ikustera? Bai. Eta, bueno, zer moduz, hemen lehenengo hilarean ja? Bai, ja gogoekin ikusteko. Eta beste egunetarako ze plan daukazue? Bai, ja deskanso. Eta ja etorri gara nahiko. Gara beste egun batzuk, gaur ja 3. eta orduan deskanso ja. Beraz, ja, azkeniko eguna topera, ez? Bai. Bueno, oso ondo pasa eta disfrutatu. Kaixo, oraingoan konpainia plazan gaude, igotzekin, Jofekoa. Kaixo, zer moduz? Gaixo, txaldeon, plazer bat. Berdin. Bueno, kontatu iguzu pixka bat horrela hasteko, noiz jaio zen Jofe? Pues, duela denbora desente. Osea, Jofek etzekien Jofe jaio zela bere momentuan. Osea, que 12-13 urte nituenean edo, lagunekin nengoen Atarrabiako gaztelekuan, eta ez dakitze ba, aurkeztu behar nun nire burua Nafarroako gobernuak egiten zuen zertara, ez dakit, ez dut oso ondo gogoratzen, baina egia da behar nuela horretarako izen artistiko bat. Eta lagunekin orai como brainstorming moduko bat egiten, pues de repente Jofe izen atera eta Jofe aukeratu. Eta nola izan dira urte hauek? Pues lokura bat. Bai, lokura bat. Izan da kriston lokura bat, pentsatzen ez genuena gertatu da, eta pixkat olatua surfeatzen gabiltza. Eta ze musika estilo jotzen duzu, eta nola izan da honen bilakaera edo? Uste bilakaera natural bat egon dela, egia da rapa egiten hasi ginela, bainik bai 4:40ko kideek, baina gero denborarekin musika maitaleak garenez, musikarekin pixkat esperimentatzen jungea denborarekin. Eta ez dakit, ez nuke definituko estilo bakar batekin, ze ustez zerbait definitzea igual limitatu egiten duela, baina esango nuke gure musika ordenagailuarekin egindako musika dela. Eta ez zarete izten beste musika mota bat egitera? Ez. Nik uste musikarekin jolastu behar dela eta horrek ere puntu divertigarri bat badakala. Eta aipatuzu, hori 4:40ekin egin duzu gaurko kontzertua, eta zein da zuen harreman musikala, ezakit talde bezala hartzen duzu zuen burua, edo kolaboratzaileak? Ez, talde bat geha. Haiek nirekin eta ni haiekin batera. Osea, hori, nik ikusteet, betianik talde bat bezala irudikatu dut gure proiektua, osea, eta holan nik uste inkonstienteki ere hartu dugula betidanik, osea, ez dago, osea, gure izenen bereizketa hori bada gehien bat, jendeak jakiteko aldugula banandurik edo lan egin gure kabuz, baina berez bada como fito y fitipaldis, un poco la movida. Salvando muchísimo las distancias, baina hori izango litzateke. Eta zer suposatzen duzu entzako Sanferminetan jotzeak? Une oso goxo bat, esango nuke gaur, ez inoiz baino urduriago nagoela, baina urduritasun puntu gehiago batekin nagoela, zere etxean jotzeak badaka hori puntu berezi bat, zure jendea badatorzu ikustera, gurasoak, taldekiden gurasoak ere bai,
ez dakit, bada plaza guretzat ederra, baina ere hori urduritasun puntu bat ematen dizun kontzertu bat. Eta nola eragiten du jendearen harrerak zuen, ez dakit, ikuskizunean edo? Movida bat da, karo, ez ustekoan harrapatzen zaitu, igual ja pixkat ohituago gaude, baina ni beti harritzen naiz, eske kontzertu bakoitzero, egia esan ni bastante pesimista naiz, bastante síndrome del impostor dakat, en el sentido de pentsatze dudala, pues, jendeak asako ikusi gaitu zergatik etorriko da berriz gu ikustera, eta errepente kontzertuan ordua llegatu eta plaza betea, eta beti harritzen naiz. Nik uste jendeak eskaintzen digun babesa edo harrera badela gure lanaren edo gure hori guk eskaintzen dugunaren erantzukizuna, ez? Ez dakit, gu superterrenadak ea eta nahi dugu jendea gure parera egotea boloan. Ez dago inongo bereizketarik, gu artistak gara, baina pertsona gara, eta guztio betorri gea kontzertuaz gozatzea eta disfrutatzea. Eta zer espero duzue gaurko kontzertuaz? Ez dakit, egia esan. Gu superondo pasatzea eta jendeak ere superondo pasa dezan gurekin. Espero de baiet, baina hori, lehen komentatutakoa, eske super síndrome del impostor dakat, orduan ez dakitea, jendea etorriko den, ez den etorriko, espero baiet, baina etorriko den peña superondo pasako. Seguro baiet. Eta, bueno, zer iruditzen zaizu udalak izan duen ekimenaren inguruan? Claro, ekarri ditu hemengo taldeak edo bertako taldeak, eta hori zer suposatzen duzuentzako ere? Guretzat bada interesgarria eta nire ustez ere beharrezkoa den zerbait, San Ferminetan jotzeak ez dakit zentzua izan behar du, eta taldeko, Iruñako peña deitzea eta Iruñerriako taldeekin ez dakit, taldeengan apostua izatea edo nik uste zentzuzko movida bat dela. Eta gehiago egin beharko litzateken movida bat. Nik uste hemengo jendeak baduela kriston talentua eta tokia ere behar dugula, gure talentua eskaintzeko eta demostratzeko. Baita ere, Txilmafiako kontzertuan izan zinen, gaur ez da taularatzen zaren lehenengo aldia, San Fermin hauetan, eta zer moduz joan zen? Lokura bat, lagunekin egotea eta horretaz aparte lagunak haien triunfoa ospatzen ikustean eretzat bada superpolita, ze haiek super asako egin dute lan, eta merezita duten zerbait da, ez dakit superarro eta superposik eta supergustora, eta ere guretzat placer bat eta kristoneko movida bat da haiekin bizializatea hau. Eta nola da, Gaztelu plazan den, ez dakit, eszenatokian egotea eta hainbeste jende horri ikustea? Zuk pentsa, zuretzat ze izango litzateke. Movida bat. Nerezat berdin. Eta, bueno, ez dakit, sorte hon gaur, eta ikusiko gara, gero? Espero kontzertuaz disfrutatzea, tortzen bazarete, eta bestela, beste momentura ematean egongo gara. Hemen egongo gara, bai zuzten. Bueno, ondo segi, agur. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxebizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalos30.com. Oraingoan Paularekin gaude, kaixo Paula, zer modu? Oso ongi, oso gustora.
Eta, bueno, zer modu Sanferminak? Oso ongi. Egun gutxi etorri naiz, baino lanaragatik, baino oso ongi. Eta hemengoa zara Iruñekoa? Ez, Lekunberrikoa. Lekunberrikoa. Bide luzea, Bai, bueno, autobusez etorri naiz, baino oso ongi. Eta gaur kontzertura? Bai, etorri naiz kontzertura, Jofe gustatzen zait pila bat, eta gero beste kontzertu bat ikusiko dut, eta gero ja, pues, parranda. Eta etorriko zara beste egun batean? Bai, bihar etorriko naiz ere bai, kontzertu batzuk ikustera, eta oso ongi. Eta, bueno, zer da zure plan ideala Sanferminetan? Kontzertua, pilota, txarangak... Dena, pixka bat dena. Kontzertua gustatzen ezkit pila bat, peinak gustatzen ezkit pila bat, kaletik ibiltzea, denak elkarrekin, giroa da superpolita, super gustora, dena superpolita, eta gustatzen zait pila bat, hori Sanferminetan niri gustatzen ezkit, pues, peinak eta giroa, gehiengoa giroa. Bueno, Paula, mila esker eta oso ondo pasa. Eskerrik asko. Bueno, norekin gaude hizketan oraingoan? Pues, irun seme batzukin, Nola duzu izena? Ni Patxe. Eta ni Gorka. Eta, bueno, zer modu Sanferminak? Pues ongi, ja kasi erdia pasata, ez da? Ekuadorra pasata, eta ongi, gustora. Eta hemengoak zarete? Iruñekoak zarete? Bai, irun semeak. Eta alde zarrekoa. Eta nola bizitzen dira Sanferminak alde zarrekoak izan da? Bueno, ez nahiko, ez da, aurten igual beste urtetan, baino garbixeago dago eta pozik. Eta aurten jai herrikoiagoak? Bueno, nik uste dut baiet. Bai, da giroa herrikoiagoa da, bai. Eta, bueno, bi asteburu izan ditugu, jende pila. Lehenengoa pasat dugu jendez gainezka zegoela, bigarrenera llegatuko gara edo ez? Bigarrena, ora, Bai, jende asko dago, Bai. Ni gaur goizean atera naiz balkoira 9:00 eta bazegoen kalea beteta, osea, ja jendea ordu horietan, Eta ordu noain ibiltzen gara, igual kale txikietatik, bestela ezin delako sartu tabernaskotan, Eta, bueno, asteburua nola aurre ikusten duzue? Aterako zarete, Atera, bueno, momentuz, hementxe gaude, ikusiko gara indarrak zen badira, bai. Bai, bizitzen dugu pizka momentua, Eta zein da zuen plan ideala, Sanferminetan? Txarangak, pilota... Bueno, denetariko pixka bat, segun eguneko ordua. Bai, ez dago gauza berezirik. Gosariak, amarretakoak, bazkariak... Hori da. Beraz, eguneko plana edo gaueko plana egiten duzue? Neri gauera ailegatzea kostatzen zait, Bai, neri ere bai, egun osoa, kanpoan eta... Usten diogu jende gazteari plana. Tokia utzi behar da. Bueno, bikote, mila esker eta primeran bukatu Sanferminak. Hale, zuei. Bueno, Joferen kontzertua zehar dago, beraz, giro politonekin agur esango dugu gaurkoz eta bihar itzuliko gara. Agur! Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako Jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean.